Mi esker gonbidatzeagatik, jardunaldi hauek eta beste hainbat ekimen antolatzeagatik. Bueno, goizean ez naiz etorri azalduko dut, ze lehen Xabirri esan diodan bezala uste dute jardunaldiekin eduki dezakela nolabaiteko lotura. Bueno, trenez etorri naiz eta honaz etorren trenean, mozketak egon dira, noain inguruan bere buruaz beste indolako pertsona batek, eta orduan autobusez egin behar izan da ibilbide hori, eta gainera autobus horrek gero arazoak izan ditu errepidean, Iruñerriko kanpoaldean moto istripu bat egon da, eta motorrean zijoana, hori autobus horretan zetorren tuterako gizon batek esan digunez, trajez jantzita zijoan eta korbataz, eta beraz pentsatzen dut, bizitzarekin, zentzurik dezimononikoenean, baina baita ere, garraio publikoekin, alegia, seguraski, Iruñerrian bestelako dotazio batzuk baldin bagenitu, ezain pentsatuak, orain ez, urbanismo kritikotik egiten diren irakurketa horietan bakarrik lantokira joateko, baizik eta bizitzaren aniztasuna artikulatuko duen garraio sistema publiko hobe bat izango bagenu, agian pertsona hori ez litzateke motorrean joango ez, eta agian istripu hori ez litzateke gertatuko. Egia esan, nahiko zaila egiten da batzuetan pentsatzea hasiera batean subirautzari buruz, aritzen garenean egunerokoan gure proiektu txiki horietan, baina agian afera da gaizki planteatzen ditugula zenbait galdera. Ze agian bai gaude lotuta gure egunerokoan erabaki txiki kolektibo horietan subirautzarekin, ez? Eta beraz, aipatuko ditudan kontuak bi ardatzetan banatu ditut, ez? Alde batetikan subirautza nondik eraiki daiteken, alegia ze tresna izan ditzakegun, eta bestetik subirautza zertarako, alegia ze helburu izan ditzakegun, ez? Horrela intuitiboki eta egunerokotasunetik esaterako kooperatiba bat muntatzea, ez? Alegia lan mundua artikulatu nahi izatea bada subirautza ariketa bat. Oso ariketa zaila da, ze gu jaio gara eta ikasi dugu sistema jakin batean, eta sistema horretan lan mundua ulertu dugu lan produktibo huts gisa, eta sarritan ekonomia sozial eraldatzaileko kooperatibetan ditugun arazoetako batzuk, arazo asko dauzkagu, horietako bat da gure tamaina, eta zentzorretan seguro nago gero entzungo dugun hitzaldian bestelako irudi bat eskainiko digutela Kataluniatik, baina, Euskal Herrian dugun arazoetako bat da, ekonomia sozial eraldatzailea handitzen ari bada ere oso txikia dela. Eta hori beti da ahultasun puntu nabarmen bat. Baina gero, daukan beste arazoetako bat da, oroar ez dugula ikasi lan munduan, eta nik uste du gainera hau dela kritika bat, edo autokritika bat egin dezakeguna, baita ere sindikalen gintzatik alor publikoari dagokionean, ez dugula pentsatu lantokietako alor erreproduktiboan. Alegia, gure kooperatibetan askotan gertatzen den arazo bat da, jendea jarraitzen duela langile eta nagusiaren eskeman. Baina, kooperatiba batean, esaterako gurean, lurraldez lurralde kooperatiben legea desberdina da, eta Nafarrokoan, esaterako gurea da langileen kooperatiba. Gure kooperatiban ez dago bazkide kapitalistarik. Alegia,
zulanean ez bazaude, ezin zara asanbleetara joan. Edo zuk eszedentzia bat hartzen baldin baduzu, ezin zara asanbleetara joan. Alegia, erabaki dezakezu bakarrik baldin eta lanean zauden. Orduan, daukagun arazo handietako bada, arazo simple bat erresa. Gerta daiteke, hilabete batean, ordainketa asko egin behar izatea, eta dirurik ez egotea soldatetarako. Bueno, hor, pertsona batzuk aktibatzen duten mekanismoa da, hor, nagusiak egongo balira bezala, ez? Kobratu nahi dut. Hori ez da nahikoa, lan kooperatiba batean gaudenean. Ze lan kooperatiba batean, lan kooperatiba batek funtziona dezake, baldin eta, zut esango bertako bazkide guztie, baina bazkide gehienek duten mentalidade bat izango den, bueno, nola egiten dugu makina honek funtziona dezan. Zeren bestela, eta hau da, segurazki kooperatibismoak eduki dezaken arriskuetako bat, eta gaur egun gainera alerta handiarekin egon behar garenak, kooperatibak bihur daitezke miseria banatzeko tresna bat. Bereziki oso eskasia ziklo nabarmen batean gaudenean, eta beraz ez dago inoiz gaizki alerta asko izatea eta edukitzea gure baitan izaera bat baino gehiago, horietako bat izan behar da noski produktibista eta beraz ofizioari garrantzia eman, ofizioa ongi egin, ofizioan kidetasuna eduki lankidekiko. Eduki behar da noski jarrera erreproduktibo bat, ez dena enpresariarena, ze enpresariak etekina besterik ez du nahi, etekina berarentzat, besten kaltetan, baina baita ere eduki behar da, nolabait esatearren, jarrera klasiko bat, zentzurik onenean, eta da, bueno, hau guztia egin eta gero ze baldintza material, objektibo, neurogarri dauzkan bertan lanean ari denak. Alegia, zenbat ordu lan egiten zen lanaldi oso batean, demagun gure proiektuan, duela 5 urte, duela 4, duela 3 eta zenbat gaur egun. Hala zenbat baliabide dauzkagun, gure aitatasun eta matasun aldiak luzatzeko, eta bar. Hala, bueno, enpresan inbertsioak egiteko, ez? Beraz hori, niri bururatzen zaidan subirautza ariketetako bat, da, bueno, boteretzearen zentzuan eta autoeraketaren zentzuan kooperatibak egitea, eta kooperatibak modu desberdinetakoak egin daitezke baita ere konsumokoak, tira. Zertan da interesgarria, non ikusten dut esaterako gure kooperatibak ekarpenak egin ditzakela, bueno, guk egin dugun azken ekarpenetako bat da argitaletxe bat montatzea. Eta argitaletxe horren bidez, ikusten genituen utxun editorial horiek betena izatea. Segurazki gu kooperatiba bat izango ez bagina, ezingo genuke argitaletxe bat montatu. Ze, klaro, argitaletxe baten ziklo ekonomikoa oso luzea da. Alegia, jendea lanean hasten denetik, liburua inprimatzen denetik, liburua banatzen denetik, liburua saltzen denetik, dendak banatzaileari ordaintzen dionetik, argitaletxera iristen denerako zikloiek oso luzea dira. Eta horregatik, jendexeak sarritan argitaletxeak egin beharrean, bueno, egiten ditu alako artefakto editoriala, lantzean behin, tituloren bat, dirua berreskuratuko dudanean orduan, baina, bueno, guk nola, liburu denda batean lan egiten dugun, nahi izan genuena zen, hasieratik ala funtzionatuko zuen zerbait, eta beraz, bueno, errekurso batzuk jarri genituen hori posible izan zedin, eta gaur egun posible izan dadin. Bigarren tresna, bueno, ez aio inori harrigarria irudituko, eta dira sindikatuak. Eta sindikatuak, eta nahi baldin bada edaduraz, mugimendu sozialak. Eta zentzu horretan, nik uste dut sindikatuek badutela ekarpen nabarmen bat egiteko boteretzean eta autoeraketan, evidentea izateagatik ez dioguna errepikatzeari utzi behar, ez? Eta da,
niri gogora etortzen zait batzuetan, Bertolt Brecht badu poema bat, 50ko hamarkadan idatzi zuena, eta bertan hitz egiten du langile bati buruz, bere lan egun gogor hori eta gero, badoana mitin batera, eta entzuten du mitin aspergarri bat, ez? Baina Brechtek esaten du, bai, aspertuko zara, nekatuta zaude, baina hor esaten dena egia da, ez? Nik uste dut sindikatuek eta oinarrian lan egite duten sindikatuek badituztela klasikoki balore asko eta ziklo neoliberal honetan balore gehiago. Alegia, eta horietako bat da individualismoaren kontra borrokatzen dutela. Eta nik uste dut hau oso garrantzitsua dela, esaterako Nafarroa bezalako lurralde batean, non populazioaren laurdena bakarrik bizi den. Eta ez da gauza bera, bakarrik bizitzea eta 2 hilabetean behin etxean alda aldizkaria jasotzea, ala ez jasotzea. Eta zentzu horretan, Iban Jimenezek kontatu zidanean alda aldizkaria sortuko zela, ez? Eta Landeia aldizkaritik alda aldizkarira ze aldaketa egongo ziren, nik esan nion beldurra neukala gauza batekin, eta zen, nik jakin nahi dudala aldizkaria irakurri aurretik ezagutzen ez dudan enpresa horretan zerengatik ari diren borrokan. Ze uste dut hori dela ekarpen bat, hori dela egia bat, neurtezina. Eta gainera, bakarrik gerta daitekena horrelako erakundetze moten bidez. Alegia, ez daki ze enpresan ari direla lan egiten, ez daki nolako igoera batengatik, ala beraien laneko segurtasuna hobetzeagatik, ala ez daki ze baimenaren alde, hori da arma bat, en fin, gaur egun bizi dugun informazio oldearen aurrean, subirautza ariketa etengabe bat. Ze aldizkari hori irakurriko duenak, edukiko du lehengusina bat, edukiko du lagun bat, antzeko sektore batean ari dena, eta igual ez da egongo Bizkaian, eta egongo da Nafarroan ez dakit non, baina galdetuko dio, eta zuek nola zaudete? Ez? Eta beraz, uste dut informazioaren aldetik, zentzu honean disiplinaren aldetik, eta individualismoaren kontra, sindikatuak direla tresna bat, eta horregatik daude begi puntuan, alderdi politiko batzuetako buruen aldetik, behin eta berriro. Nabarmenduko nuken hirugarren tresna da hezkuntza. Hezkuntzak badauka mundua eraldatzeko gaitasuna, ala munduak ezagutzen dugun basakeriarekin, are handiagoarekin jarrai dezan lortzeko tresna bat izan daiteke, ez? Hezkuntzak ematen dizkigu eta horrek balio handi bat dauka, populazioaren parte handi baterako esloganak, ez? Hezkuntzak ematen digu teoria, ez? Ematen digu abagunea irakurtzeko modu bat, ematen digu hizkuntza bat, ematen digu gogoetarako tresna. Eta beraz, uste dut, oso forma diferenteetan, baina Euskal Herriko txoko askotan badaudela jendeak hezkuntza reglatua bukatzen duenean, hezkuntzarekin jarraitzeko moduak. Eta hezkuntza dela egunkaria irakurtzea, irakurtzen duzuna gertukoekin partekatzea, irakurle taldeetara joatea, zenbait publikaziotako arpide izatea, eta bar, ez? Laugarren puntua, subirautzarena, nik uste dut dela guztiok gehien espero genuena, ez? Eta da, estatuekin, administrazioarekin zerikusia duen hori guzti hori, ez? Eta bada, ez, galdera handi bat, eta da, zer egin estatuarekin, ez? Edo nolabait esatearren, nola baliatu estatuak kapitalaren basakeria hori gelditzeko eta
aberastasuna banatzeko, ez? Eta zentzu horretan, Jodi Dinek aipatzen du liburu honetan, Multitudes y Partido, ideia bat, eta da, bueno, askotan ezkerrari, mugimendu sozialei eta sindikalei ere bai gertatzen zaiela errepikapenean bizi direla, ez? Demagun arazo sozial badago, identifikatzen dugu, publiko egiten dugu, lortuko dugu gure helburua ala ez, eta berriro, ez? Eta Jodi Dinek esaten du ziklo horren problema ez dela errepikapena bera. Baizik eta errepikapen horretan ez garela jabetzen edo ez dugula gaitasunik estatuek eta merkatuak jartzen dizkiguten muga horiek zeintzuk diren identifikatzeko. Eta zentzu horretan ezagutzen ditugun kapitalismo parlamentarioa oso tresna sofistikatua da. Ze etengabe sortzen gaitasuna dauka ilusioa sortzeko, dezepzioa sortzeko, berriro ilusioa sortzeko, hauteskunde batzuk, beste batzuk eta bar, ez? Eta orduan, zentzu horretan, hezkuntza halako jardunaldiak antolatzea eta bestelakoak nik uste dut badela, bueno, arrakala bat edo beste modu igual atseginago batean esateko, bueno, epertainak irakurtzen alegintzeko tokiak, ez? Eta hori da nik uste dut, bueno, nabarmen behar duguna, ez? Gero nahi bauzue, galderen tartean hitz egin dezakegu gehiago aipatu ditudan eremu horiei buruz, baina bukatzeko nire bigarren atala, ez? Eta bigarren atala bai dela zirriborro bat, eta dira helburuak. Asko gustatzen zait Maria Pazosek kontra el patriarcado liburuan, dela guztiok errez uler dezakegun ekonomia liburu bat, baina ez erraskeriak esaten dituelako, baizik eta oso ongi esplikatzen dituelako aferak. Bertan nabarmentzen du askotan mugimendu sozialak egoten direla, bueno, kexan, ez? Hau gaizki dago, beste gaizki dago, baina behar dituguna direla erreibindikazioak. Eta beraz, behar duguna dela agenda bat. Eta, bueno, nik orain irakurriko ditudan proposamenak kopiatu ditut, baina bai uste dudala, sindikalismo klasiko horrek eduki zituen bezala bere agendan, demagun, 40 orduko lanastea, ez? Eta tokian izan daitezke desberdinak, ez? Lehen Xaberrek aipatzen zidan Bizkaiko kasu bat, ez? Jarri zituztela txandetako horrela fitxatzeko detektoreak, ez? Eta orduan langile batzuk sumindu zirela, ez? Tokian desberdinak izango dira eta batzuk izango dira erreibindikazioagian simbolikoak, ez? Eta batzuentzat garrantzi gabeak, baina beste batzuentzat intentsitate handiz bizi dituzten aferak, eta beste batzuk izango dira agian materialagoak, ez? Baina demagun, fiskalitatean, ez? Agenda bat. Eta niko gogoan daukat duela bi hauteskunde Frantzian Melanchon hasi zela esaten ez dakit zenbat diru-sarreretatik gora guztia hartuko dugu. Bueno, egia da batzutan esloganek eta horrelako puntukako agenda horiek fetitxe moduan funtzionatzen dutela, baina zin da problema. Esan nahi dute oso azkar ulertzen da 35 orduko lanastea zer den, eta hori ulertzen denez, esplika daitezke gauza gehiago, ez? Alegia, ze bestela buka dezakegu, gaur egun bezala, ez? EAen jendea dauka pertzepzio bat, ongizate estatu batean bizi dela, ez? Hau dela, ez dakit Alemania, eta berez da, bueno, paradisu fiskal bat, laguntza sozial batzuekin, ez? Hori da gerta daiteken arriskua beste aldetik, ez? Eta esan dizudan ez kopiatuko dudala, bueno, esaterako Suedian duela 40 urtetik, eta kasu batzuetan gehiagotik, dauzkaten politika zehatz batzuk aipatuko ditut, ez? Zer ikusia dutenak gainera
bueno, gizonek eta emakumeek daukaten soldaten arrakalarekin. Suedian, 70ko hamarkadaren hasieran, erabaki zuten etxe berean bizita, familia bera izan da, norbanakoak tributatzea. Uste dut hori dela egin daiteken neurri bat, ez oso komplikatua. Jartzen du Suedia, asko gustatzen zaiz zentzu horretan Maria Pazosek nola erantzuten dien bera erreformista dela esaten dienei, ez? Eta esaten du daizue, iraultza guztiak egin dira pausuz pausu eta neurriz neurri. Ez da ezer gertatzen hemen neurri zehatz batzuk proposatzeagatik, ez? Beraz hori, elkarrekin tributatzeari uztea. Beste neurri bat, amatasun baimenak desagertzea. Alegia, baimenak izatea berdinak gizonentzat eta emakumeentzat, eta gauza Suedian egin ez dutena, baina Maria Pazose proposatzen duena da, transferibleak ez izatea. Alegia, zu aita baldin bazara, egongo zara, ama bezala 4 hilabete lanik egin gabe. Hirugarrena, eta hau ez dakit nola den beste toki batzuetan, baina Iruñan da, en fin, desastre bat. Hezkuntza sistema publiko bat, 0 urtetatik, unibertsala. Hau da, funtsezkoa. Ez bakarrik aurreskolak merkeak ez direlako, baizik eta aurreskoletan sartzea delako, ez dakit Harvarden ikastea baino zailagoa. Laugarrena, menpekotasuna duten pertsonentzako zerbitzu publiko bat. Eta hori, Maria Pazoseko ongi aztertzen du bere liburuan, mito asko erortzen dira besteak beste Mediterraneoko herrialdeen familia egiturari buruz, bueno, zartzaroan, ala menpekotasuna duten pertsonak hartatzeko sistema bat. Bosgarrena, senidei ematen zaizkien laguntza ekonomikoak kentzea. Ze hori da, bueno, prekarizatzeko eta bereziki emakumeak lan egonkorretatik eta nahi dituzten lanaldien portzentai altu horietatik aldentzeko modu bat. Diotze duela urte batzuk esaterako Nafarroan asko ospatu zen, esaterako halako neurri bat abian jartzea. Eta bueno, neurri gehiago, proposatzen ditu jada Suedian martxan daudenak eta esplikatzen dutena besteak beste, Europako gizarte berdinzalenetako bat izatea, ez? Eta hezkuntza berdinzalea eta gero esaterako Suedian, eta badakit hau feminismoaren baitako eztabaida handi bat dela, prostituzioaren debekua. Ez prostitutak zigortzeko, baizik eta zerbitzuak eskatzen zituztenekiko, baina bai dela Suedia, Eskandinaviako beste herrialde batzuk bezala, umetokien alokairuak debekatu dituzten lehenengo herrialdetako bat. Eta jarrai dezakegu, nik uste dut beste terreno batzuk ere argenitzakela. Alegia, afera ez da atxeterik ez esatea. Esan beharko dugu, ze zerbitzu publiko nahi ditugun garraioari dagokionean. Ze bestela daukagu, esaterako Nafarroa dela lurraldetasunaren ikuspegitik erabat desartikulatutako lurralde bat. Eta hor, politika, nik ez dakit inkonstiente, ala konstiente bat egon den 78tik aurrera gobernu honetan aldatu ez dena, eta da, ez dagoela, zu Nafarroako toki askotan bizi baldin bazara, zara, kasu batzuetan 2. mailako Nafarra, eta beste batzuetan 4. mailako Nafarra. Osea, zu badituzu tokiak Nafarroan, zure etxea zutan jartzen baldin bada, suhiltzaileei ia ordu bat eta erdi kostatzen zaien iristen. Esan nahi dut. Eta ez dugu ja hitz egingo osasungintzaz eta abar, ez? Nik ulertzen dut ezin dela egon kampus bat, ez dakit 8 tokitan Nafarroan, baina bueno, uste dute osasunari dagokionean eta suhiltzaileei, adibidez dagokienean, bestela antola daitezkela gauzak. Kultura, ez? Lehen hemen Janek aipatu duena, zer gertatzen da euskara bezalako zentzu honean, ez? Altxor batekin, ez? Edo aberastasuna izan beharko litzateken zerbait. Aberastasun hori ez da banatu nahi.
ala ez da aberastasun gisa ikusten, ala ez dakit, ondare horrenganako daukagun harreman hori ezin da unibertsala izan, zakit, bauzkagu adibideak gertu, esaterako Katalunian oso bestela funtzionatu duela helduen hizkuntza ikasketak, ez? Eta, bueno, balen aipatu dira ere, ez? Etorkinen politikak. Eta bukatuko dut, garaiz gainera. Bueno, guzti hau lortzeko edo ez, helburu hauek, tresna hauekin lortzeko, nik uste dut bai importantea dela, ze azken aldean, espero dut, ez dakit nola esan, entzule asko dituzten hedabideetan esaten badira ere, zenbait mezu ez ditugula sinistuko. Eta mezu horietako bat da, kontatzen zaigunean, adibidez, kupoaren asuntoa, ez, ala, hemen daukagun autogobernu hori, ba, izan zela, ez dakit, bulego batean, ez dakit nork eta badakit nork, 0,2, ala 3,4, lortu ziren gauza batzuk. Eta, bueno, historialariek, ez, historialari zintzoek, behintzat, kontatiko digute ezetz, 70ko hamarkadan, Euskal Herria zela, historialari batzuk esatuten bezala, estatuari erabat eskapatzen zitzaion toki bat, erakunde mordo bat ari zirelako 1000 gauza egiten, esan nahi dute fabrikaz fabrika, jendeak zabaltzen zituen eskolak, adibidez Iruñan, okupatu ziren eskolak eta zabaldu ziren, eta horregatik urte luzez esaterako existitu zen udal ikastola deitzen zen gauza bat, anomalia juridiko bat, autoerakuntza eta subirautza ariketa bat, zabaldu ziren emakumearen gorputzaz arduratu ziren zentroak, 11.000 tokitan, eta egon ziren, guztiok ezagutzen ditugun, esaterako nuklearren kontrako mugimenduak, eta bar, eta ez dakizen bat hiri gerrilla, eta bar, ez? Orduan, pentsatzea testu inguru horretan subirautza dela bulego batean dauden 4 pertsonek lotzen duten zerbait, hori izan daiteke forma, hori izan daiteke agian historia liburu reakzionarioek jasoko dutena, baina gertatu zena askoz konplexuago izan zen, intensidade askoz handiagokoa, eta beraz, eta nabarmen, subirautzan, eta niretzat hemen sinonimoa da subirautza eta ongizatea ezinbestekoa den elementu bat da gatazka, eta agenda. Eta, nik ez dakit erantzun diodan oso kezkatuta egon naiz Unairi esan nion ia bere galdera erantzungo ote nuen, baina zerbait iruditzen bazaizu gehitu dezakedala, ala dena delakoa, zure esanetara.